Kaixo, 2017-2018an IKT eta kompetentzia digitalak hezkuntzan bigarren edizioa egingo dugu, graduondoko horren bigarren edizioa egingo dugu. Graduondoko hau UPV-EHUk antolatzen du eta UEUrekin lankidetzen dago. Lehenengo edizioa bukatzear dago eta oso ikasle asko izan ditugu, eta ikasleak oso pozik daude, eta gonbidatzen zaituztegu bigarren edizioan ere izena ematera, eta hemen dauden batzorde akademikoko kideak azalduko dizugu pixka bat zertan den graduondokoa. Graduondoko honen hasieran ikusi genuen behar handia zegoela gizartean hezkuntza arloan teknologiaren ezarpena nola eragiten zion hezkuntzari, eta horre ikusi genuen behar handia zegoela irakasleen aldetik formatzeko, ikusteko alde batetik nola uztartu teknologia hezkuntzan eta baita ere hezkuntza nola moldatu dauzkagun baliabide teknologiko berrien arabera, beti ere ikuspuntu kritiko batetik, eta hor irakaslegoaren artean aniztasuna handia dago, ikaslegoaren artean ere aniztasuna handia dago, ikaste estrategiak aldatzen dira egun batetik bestera, aldatzen ari dira, eta ukaezina da aldaketa hori hezkuntzan, eta hori landu behar dugu gure gizartean. Eta oso interesgarria ere iruditzen zaigu disiplinartekotasuna, eta hori islatzen da badaukagun graduondoko honetan daukagun irakaslegoan. Alde batetik badaude irakasleak teknologia mundutik datozenak, eta beste batzuk pedagogia aldetik. Gero ere batzuk unibertsitatekoak eta beste batzuk hezkuntza arloan profesionalak direnak. Eta hori horrela, 30 kredituko graduondoko bat antolatu dugu. 26 kreditu klase dira, lektiboak dira, eta beste 4 kreditu graduondoko bukaerako proiektuan egitekoak. 5 modulo dira, lehenengo modula oinarri pedagogikoak eta oinarri teknologikoak lantzen dira, bigarrenean kompetentzien garapen odolatan gerta daiteken hezkuntza formalean, hirugarrenean e-learning baliabideak eta testuinguruak lantzen dira, eta laugarrenean hizkuntzen ikaskuntza eta irakaskuntza heziketarako teknologia erabilita. Eta bukatzeko, 5. moduluan planteamendua da teknologiaren arriskuak, aukerak eta abantailak horren gaineko hausnarketa bultzatzea da helburu. Eta gero badago beste lantzo bat, proiektu bat egin beharko duzue, ikasgai hauetan ikasitako guztia aplikatzeko, eta horren defentsa egin beharko duzue graduondokaren bukaera. Eta irakasleak bazarete edo hezkuntzan interesa baduzue, kompetentzia digitalak lantzeko edo gai horretan interesa duzuenok, gonbidatuta zaudete, gure webgunean ditugun adibidez aurtengo edizioko ikasleen lanak ikustera, eta gustatzen bazaizkizu eta horretan aritu nahi baduzu eta gure graduondoko irakasleekin ikasi edo lankidetzan aritu nahi baduzue, izen emateko aukera duzue, dagoeneko UPV-ren webgune ofizialean, graduondoko ikasketetan, eta datorren urtean elkarri ikusiko dukulakoan, hemen izango dituzu.